Rodríguez Donostiarra da beste auzipetuetako bat, eta lehen aipatu duzu nola astea joan, astea etorri hemen izan duzuen talde handi bat zuei sostengua ematen. Bai, gu, honeate horre aurretik, geneken aurreko korrepaiketengatik bazegola hemen, ez, elkartasun saretxo bat edo, baina egia esan gure artean komentatu izan dugu, gure aurreikuspen guztiak gainditu dituztela. Eta gaina esan beharra dago, beraiek oso ondo landu dutela, zen atxikimendu politikoa baino adierazti digute oso babes pertsonala, eta hamarnaka adibide jarri nitzake, baina. Eta hasiera batetik egin ziguten harrera bai guri eta bai gazte auziperatuei, harrera bat oso beroa, oso gertukoa, elkar ezagutza bultzatzeko nolabait, eta gero bai programatu zituzten hitzaldi batzuk, eta hitzaldi horien ondorioz jasan behar izan zituzten kriston presioak, mehatxuak, eta hortikan aurrera bilatu genuen beste modu bat gertuago, ezagutu dugu beraien dinamika, eta guretzako oso aberasgarria izan da. Eta nik Euskal Herriko jendeari mezu helarazi nahiko nioke, hemen dagoela jendea oso lan bikaina egiten du bere esparruan, eta horretaz gain bilatzen dute denbora guri elkartasuna adierazteko.